Nor da neska hori? Zelako luka, Honek bauka estiloa. Egin kasu niri nik asko dakiala hortaz. Genarorekin hitz egitera etorri da. Zerbait saldu nahian ibiliko da. Guri saldu. Horretarako txigatxa hauden ba. Itxaso da, ba. Nire institutuko laguna. Hori herriko alda. Bai ba. Carmentxu, ultramarinosekoaren alaba. Benetan be. Umetan egia zan polipolitatzen. Poli-politetzela. Perloia baino zatarra baunan. Egia. Eta zertanekoa hemen? New Yorken bizi da, ba? Pillo bat argaldu inda. Horrek dukanen dieta egin du por lo menos. Bai, ze ark zeukan ipurdia egin. Bestia, ez aiz ba egokina ipurdi zeiteko, Edateko zerbait nahi duzu? Txaite bat, mesedez. Txai? Ez, kafea baino ez daukagu. Eta koñaka. Orduan ez dute zer hartuko, eskerik asko. Da, zemu zitzulera? Bueno, ondo, etxera itzutzea beti da txerina. Bara, pentsatzen egon naiz eta uste dut lagungarri izan zaitezkela. Zuk esango diazu nola, ze nik kontserberei buruz gutxi. No, lehen esan duzu porrot egin duten enpresa salerosten egiten duzula lan, ezta? Bueno, enpresetako lan baliabideak erosi eta aktiboak birbanatzen ditut berez. Ba, oso lan interesgarria. Ba, uste dut lagungarria izango zarela. Zuk esango diazu nola? Urteak dira, kostalde osoan arrantza gainberan dagoela. Geroz eta barku gutxiago, geroz da arrantzale gutxiago, herri honek modernizazio apur bat behar du, eta kirol portuaren gorakadari probetxu atera nahi diot, eta zerbitzu zentroa sortu nahi dut. Eta oraintxe ez dago olako enpresarik herrian, ezta? Horregatik, lehena izan nahi dut. Gainera, entzun dut beste norbaitek ideia bera izan dula. Eta zuk aurre hartu nahi diozu. Da, zenba denbora behar duzu likidazioa prestatzeko. Prestatzeko baino ez, betetzeaz ni arduratuko naiz. Aste bete? 10 egun asko jota? 6.000 euro. Zer daritzazu? 10 egunengatik? 10 egun asko jota. Gainera herriari mesede egingo diozu.